Katxalin. Atera hortik! Nundik glas hartu zehaz zuen. Asan da urko unaieneko, aber Daniel! Kendu, naia, oi, Katxalin, venga, xare! Asan da tarri! Venga, jetxi! Daniel, jetxi, xare! Asan da xare! Txiri buelta egin du! Bai, eske argazkiak da imposible. Argazki kateatzen nuen eta denak. Baina nik ez dakit mugitzen oso ondo, nahi baduzu. Bueno, ja betikoak ustu daudela, ja... Habe, bidea aurkitu dute ez, eta denak errepikatzen ari dira.